Beste kontu batzuetara joan behar dugu, izan ere badakizuen bezala tarteka animaliei begiratzen diegu, zientziatik saio honetan. Gaur leratxakurrei begiratu behar diegu, zoragarriak dira, eta zientzia eta poesia bateginik aurkeztuko dizkizuet txakurroiek. Balea ez urrez eginik olera, gara amatzuen. Zakur begi urdino, ai, ai, ai. Zer dela eta zoazte iparra izearen kontra. Elur eternalezko lautadetan barrena. Izotzezko itxaso morotuari azkura egiten diozuen. Zakur salbai eta posetuok, ai, ai, ai. Nor da zuen jabe zein dama xuri zerbitzatzen duzuen. Latigopean naho belainozko bidean. Zein helburu, zein mandatu, zein fantasiagatik. Lehertzen zarete ekinean, ai, ai, ai. Aldin da helburua, mandatua, fantasia. Ez bada sekula zeuena izanen. Giza jendea iglutipira sartuko denean. Zuek kanpoan geratuko zarete, ai, ai, ai. Zeuetako lagun aulenak atu beharko duzue. Osea berdin du beharren. Itzalduzen herrialdeko zuritasuneten. Irudi zoragarriak, zakur ederrak benetan, eta oraindik ederragoak irudituko zaizkigu gaurko tartea amaitu eta gero leratxakurrak edo narratxakurrak deitzen ditugun hauek. Edo zein kasutan zientzia hitz egin behar dugu, eta gaur gure maira bildu diren pertsona guztiak aurkeztuko dizkizuet lehenik eta behin. Fernando Plazaola orain baino lehen ere gure gana azpimarrera etorri izandakoa, fisika katedraduna, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Energia nuklearraz hitz egingo dugu, Fukushimaz hitz egingo dugu, eta Fukushimako istripua zergatik nola eta nola kudeatu zen istripu hori, berehala izango gara zurekin. Enrique Zuazu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere, Fernando Plazaola zure laguna da, eta beti ekartzen dizkiguzu lagun honak azpimarrako maira, gehiago ikasi dezagun, baino gaur... Bestea ere bai, baina, bueno, baina bestea ez dondik ekarri. Utziazu aldea hau egiten, gero aldea... Bueno. Esan nahi nizuna gainera da, lagunak ekarrita hor, baina gero badaukagula erronka matematiko bat, eta ea kolpetik asmatzen duzu. Jode, ba, ez. Hori izan, Iban, gordetzen dizut urrengorako. Arratsaldeon zuri ere, Enrique Zuazu, eta eskerrik asko gurekin zaitea. Eta, bueno, pasai da zu galdera, pixka bat prestatzen joateko. Bapatean behar du, bapatean ezpada, eta orain alde hontara nator. Juan Ignacio Pérez, arratsaldeon. Bai, zuri ere. Eta arratsaldeon esaten dizudan aldiro bezala, ikus dezagun. Askoz ere ustorago geratzen dira. Ez da Wagner izango, hau. Opera apoteosikoa. Ez, baina ez dut gogoratzen. Ederra. Zehaztuko dugu eta mirestuta geratuko gera guztia entzunez gero, baina gaur mirestuta geratuko gera narratxakurrei buruz hitz egiterakoan. Ez dagoelako erresistentzia handiagoko ugaztunik, Juan Ignacio? Nik dakidala ez. Eta hurrengoak igual gizakiak gara. Haien atzetik
uste dut gizakiak garela resistentzia handienekoak. Maizki guzu datu batzuk fisiologiaren inguruan. Bai, lehenago kontatuko dut beste historia bat, oso historia polita galako. Narra txakurrekin hasi ziren lasterketak egiten joan den mendearen hasieran gutxi gora bera. Lehenago erabiltzen ziren, batez ere mehatzariek mehategietara joateko Alaskan eta urrea ustiatzen zenean, eta baina gero hori behera etorri zen, eta hala ere hasi ziren lasterketa horiek egiten. 1907, 1905, hor non bait. Baina 1925 gertatu zen gauza bat, eta horrek gero ondorioak izan ditu. Nome da han Alaskan kostaldean dauen hiri bat, han difteria epidemia bat gertatu zen, hain justu itsasontziak joaterik eta etortzerik ez zutenean. Eta beraz ezin zainoan ez itsasontziz, ez da hegazkinez ere. Orduan azkenean... Era izoztuta zegoelako. Bai, izotzez inguratua. Orduan, difteriari aurre egiteko modu bakarra zen antitoksina bat erabiltzea, eta horretarako eraman behar zen, han zegoena kadukatua zegoen. Orduan, deliberatu zuten eramatea txakurren bitartez. Txakurren bitartez, narren bitartez. Gertatzen dena da, egunero aurren bat hiltzen zela. Eta orduan, prisa handia zegoen. Eta azkenean egin zuten, eta egin zuten 1000 kilometro 5 egun terditan. Muser da gidaria eta txakurrak, 20 muser izan ziren, hor parte hartu zutenak, eta ehundik gora txakur. Gero, 1967 eta 1969 horretan parte hartu zutenak omentzeko asmoarekin sortu zen lasterketa bat. Oso laburra, 40 kilometrokoa gutxi gora bera, eta Antxoreiz eskualdean. Antxoreiz dago apur bat egualderago. Eta gero 1970 ez dut bostean horrelako zerbait, hasi ziren egiten gaur egun Iditarod izenarekin ezagutzen den lasterketa, eta lasterketa hori da nolabait, 1925ko lasterketaren, beste lasterketaren, difteriaren lasterketaren ibilbide beretik eraman duten. Hau da omentzekoa, pelikula bat baino gehiago. Bai, bada pelikularen bat eta marrazki bizirenetako bat. Difteriaren lasterketa horretan parte hartu zuen Balto izeneko txakur bati egin zioten estatua bat eta Central Parken dago, New Yorken. Orduan da, nahiko historia... Nik Central Parkekoa ez ikusi, baina pelikula bai. Pelikula ezagun zamarra da. Eta lehen esan duzun bezala oso fisiologia berezia daukate. Hauek dauzkate metabolikoki oso eraginkorra den muskulu bat, muskulu gorria deitzen diogu. Muskulu gorria da oso odolestatua hauelako, mitokondriak dira zeluletako energia fabrika, kola esateko, asko daukatelako. Eta batez ere lipidoak, gantzak erabiltzen dituzte energia iturri bezala. Oso eraginkorra da, oso ez da ia bateren ekatzen, eta horregatik dira hain resistenteak. Ez dut uste beste ugaztuni dauenik, bera, txakur hauek baino zuntz gorri horiek baino gehiago, baino proportzio gehiago dauzkaten animaliarik edo ugaztunik. Hori muskulo aldetik, baina bihotzari ere begiratu. Bihotza sekulakoa da, bai, bihotzaren taupada, atsedenean daudenean 40-60 taupada minutuko daukate, hori kontuan hartuta 25 kiloko animaliak direla, gure ritmoa kalkulatuko bagenu, gure tamainari dagokion ritmoa kalkulatuko bagenu, izango litzateke 30-45 taupada minutuko, eta ideia bat egiteko da indurainek zeukana. Esate baterako, eta erresistentzia handiko atletek ritmo hori daukate atsedenean. Gertatzen dena da, gero, hauek igo dezaketela 300 taupada minutuko ritmo oraino. Hori sekulakoa da, hori gure... Aldaketa hori, ez? Aldaketa hori, eta frekuentzia hori, maiztasun hori sekulakoa da, zen gu izango bagina gure tamainakoa izango balira, eukiko lukete 225 taupada minutuko. Eta, 200 gora oso arriskutsua da, guretzat, eta oso kirolari onak direnentzat 180 gora, ja, ez da komenigarria, ez da egokia, arriskutsua da, eta gainera
hasten dira gertatzen bide metaboliko ez eraginkorrak direnak, bat ere eraginkortasunik gabeak, ez? Orduan, hauei etzaile hori gertatuko, etzaile gertatzen inoiz, besteak beste, horrela joan da ere, 300 minutuko bihotz maitasunerekin joan da ere, oraindik daude haien metabolismo gorenaren erdian. Oraindik, euki lezakete kapazitatea metabolismoa areagotzeko. Horrek eragin edako esate batarako bizitxaropenan, edo ez? Ez, hauek horrela, hau ulertzeko kontuan hartu behar da, arraza hauek artifizialki aukeratuak direla, Artifizialki? Bai, txakur guztiak bezala. Txakurrak ez dira produktu naturalak, ez? Otxoak dira, Gu auskalo. Gu ez da, Bi otxo irudi. Gu bai ez. Gu ez gaude manipulatu, gure garaian ez egoen. Bueno, Iban eta ja zue gazteak zaret, igual zue ja manipulatuta zaret. Hori pixkaratzen bat ez aigu. Bai, igartzen da pixka bat. Puntu honen geratu gara. Gatozen txakurrak ez dira gauza puro bat. Ez, otxoak bai, baina txakurrak ez. Txakurrak dira otxo domestikatuak, etxekotuak. Orduan, toki bakoitzean garatu dira ezaugarri desberdinak, txakurrek bete behar zuten lanari dira, funtziorako. Orduan, artzain txakurrak bereziak dira, artzainak izateko baldintza onak dituztelako, eta hauek oso onak dira elurretatik ibiltzeko, korrika egiteko eta sekulako erresistentziarekin. Gainera, azken mendean, asko aldatu dira ezaugarria, zero nahasketak egin dira, hain zuzen ere, erresistentzia gehiagoko txakurren bila. Orduan, horregatik diot, hau ez da naturala, hau artifiziala da, hori ere kontuan hartu behar da. Sekulako ezaugarriak dituzte, ezaugarri metabolikoak dituzte, baina ez da hautespen naturalak sortu duen zerbait. Hautespen artifiziala. Nahi ez esan? Bai, baina jatorrizko animalia... Ez, bai, horren beste urte bizitzen txakurre zingura zutzeta, jakin bezala? Jatorrizko animalia txakurra otxoa zan. Ulertzen, orduan, gero hortik atera, otxo primigenio horretatik atera dira, era guztietako txakurra asko. Edo zein etxabere da, ez da naturala? Jakina. Denak ez dira naturalak, behiak ere ez? Ez, ikuspuntu horretatik, natural diogunean, esan eduguna da, artifizialki aukeratutako ezaugarriak dituztela. Jakina, behi esneek zer dute? Esne asko produzitzen dutela. Eta horren arabera selekzionatu da ezaugarri hori. Kausa bera, txakurrekin, eta txakurrak gainera ditugu arrazak, ehundaka arraza, ez? Horrek, Orain txakurra hainbeste etxeratu dugun honetan, holako txakur handi batzu ikusten dira pixuetan ere, etxeetan ere, hauentzako sufrimentu bat izan behar du, ez da, holako etxe txiki batean bizitziak ala? Nien nahi zagoen inoiz txakur baten gogoan, ez? Baina segurazki, baina enitzateko oso pozik egongo, ez? Uste dut ez ez. Haizu ikusi ditugun elur zera horietan korrika edo alfombran. Jakina, hori ikusi ondoren ez du... Ez du alderik batak eta besteak. Eranetako txakur batek zer nolako gastua? Nola alimentatu behar da? Pues hauek alimentatzeko behar duzu energia pilo. Honek adibidez, lasterketa egun normal baten gastatzen dute, Frantziako turrean ziklista batek egunero jaten, gastatzen duenaren bikoitza bere tamainakoa izango balitz. Eta 3 bider gehiago, tamainaren alde hori kontuan hartu gabe. Eta hori da, ziklista batek Pirineotako zera baten, etapa baten gastatzen duena, ez etapa bakarrik, etapa eta gero egun osoan, hori da hauetako txakur batek gastatzen duenaren, erena kontuan ez badugu hartzen tamaina desberdina dutela, eta kontuan hartzen badugu tamaina desberdina dutela, eta beraz, erkatuko bagenu tamaina bereko biak, edo tamaina bereko gizakia eta txakurra, edo txakurra, bata bestearen tamainakin edo alderantziz, orduan erdia. Hori sekulakoa da, pentsatzen baldin badugu, nik uste dut gizakian artean ez dala inor egongo, ziklista batek, turreko etapa batean gastatzen duena, baino gehiago. Ez bada, maratu hilari bat edo horrelako zerbait. Medikarrerak eta horrelako gauza. Baina oso gauza ja hori da muturrekoak, ez? Horren bikoitza.
Ze begi politak dituzten? Oso, begi urdinak, bai. Hori Sarrionendiaren, ze lehen entzun duguna da, Sarrionendiaren testua, horrek kantatuta, bai. Hemetik aurrera politak dira, izango dela azken bereizgarria esaten duguna. Naturako prodigio bat alako. Niretzat, bueno, naturako prodigioak kasu honetan, pentsatzen badugu artifizialki lortutako animalia dela ez dakit noraino esan daiteken, baina edozein kasutan niretzat jarraituko dira batez ere politak. Eta gero, gainera nola badakidan, nola funtzionatzen duten, nola funtzionatzen dituzten muskuluek, nola funtzionatzen, zelako gazta daukate, zelako bihotz prodigiosoa daukaten, orduan are politagoak. Zientziak, eta honetaz segurazki Enrique eta Fernando bat etorriko dira nerekin, zientziak, normalean ederrak diren fenomenoi edertasun gehiago ematen die. Eta hau da, nire ustez, kasu argi bat. Neri beti oso politak iruditu izan zaizkut. Bueno, matematikariek igual beste modu batera pentsatzen dira. Haiek idei, kontzeptu puro platonikoen munduan mugitzen dira. Matematikariok oso romantikoa gara izatez. Da horregatik azkenean, pixka bat, gizakien mundutik apartatuta formuletara joten dugu. Horrela ez dago disgustorik. Eta ala ere batzutan. Eta ala ere batzutan. Baten bat. Enrique Zuazua, ezagutzen dugu Fernando Plazaola, baina zure laguna da, eta zure lagunak ekartzen dituzu azpimarra eta zer horrek aurkeztu zazu ba? Bueno, Fernando bai, aspaldi ezagutzen gara, Juan Ignaziokin bezala, eta gainera usten dut, nik aspaldi neukan asmoa, lurrikarak, uinak, Fukushima, energia nuklearra, pixka bat horretaz hitz egiteko gogoa. Eta ikusi nuen behin uste dozala Juan Ignacio zuzentzen duen katedraren ekimen bat, Fernandoren hitzaldi bat alondigan usten dut. Eta ezin izan nitza Juan ez negoen hemen, baina internetez ikusi nuen, zan nuen, hau aukera polita, ez da, Fernando baietz esan zuen berehala, baina adostu genuen, Fukushimaren gertakariaren dataren inguruan egitea, eta utzi genuen, martzorako. Hori izan zen, martxoaren 11an esan dugu, 2011an, ez? Eta, Fernando izatez, txapel asko ditu, gaur txapel gabe etorri da, baina bera fisikaria da, material zientzietan aditua, Leioako katedraduna, euskalduna, eta, errektore ordea ere bada, baina gaur ez dator errektore orde bezala, hainbat eginkizun ditu diadanik. Berak esan du, ez denun esan. Eta naturala da. Ez dago artifizialki, ez dago manipulatuta. Naturala. Hala uste nuen orain hartzegoen jatzea zalazagaren azue, Eta nik uste dut, azkenean unibertsitate bakoitzak badituela, azkenean, jente asko dago unibertsitate batetan, ikasten lanean, eta bai irakaskuntzan eta bai kudeaketan, baina izaten ditu persona berezi batzuk, eta, nik uste dut, Fernando, naturala izan arren badagoela taldetxo horretan. Ez da zergatik, sauzeletan jarri dut, eta ala sinisten dudalako, ez da, pentsa ze jende bildu zareten hemen gaur, ez da, segulako. Ni ez neki Juan Ignacio zetorrenik, baina, posik ikusi dut. Lujo bat, ez dago ikusterik, geure artean, nik nahi dut egon, nik bai, dementxe gauzdanok. Horrela da. Eta susmoa daukat igual hori, galdetuko didazun hori, eta ja erantzuna badaukat, esan behar dut. Ez erantzuna badaukat, galdetu. Galdera bota hori dira. Nire susmoa da igual Juan Ignacio, kero asmatutako izango da. Baina, hori gordeko. Zuk ekarretako beste lagun batek, goialeku onak asmatutakoa da, Acabo, imposiblea. Datorren ordula ordenan, era kezkatuta hortxe gelituko zara zure txokoa. Erantzuna badaukat, lasai. Eta orduan, uinen kontu hau, ni behin irakurri neban, badago liburu bat, eskolan, uste dut gainera fizika lizenziatuna erabiltzen dela, vibrazioi buruz, eta sarreran badaukalako poema olerki oso poli bat, eta gutxi gora esaten du, uina garala, vibrazioa garala, esaten du, vibraziorik ez balego, ez legoke bihozta upadarik, ez ahotzik, ez maitasunik, eta horti jota, esan gendun, venga, uinak, lurrikarak, Fukushima, energia nuklearra, dana. Osea, que venga, hasi, bota, Fernando. Benetan izango dizu matematikarizek azkenien poetarik onenak. Hori da, venga. Orduan, venga, Fernando, konta duzu.
Fukushima. Hori 2011ko martxoaren 11an izan zela lurrikara handi hori, Richter eskalan 9 graduko lurrikara izan zela, eta haren ondotik etorri zela tsunami handi bat ere, eta horrek eragin ziola Fukushimako zentralari. Baina zergatik gertatu zen istripu hori, ze badira inguruan beste gertuago zeuden beste zentral nuklear batzuk ere, eta kaltetuak izan ez zirenak, eta aldiz Fukushimakoa bai izan zen bereziki kaltetua. Nik uste hori puntu interesgarria dela. Izan ere, argi dagoena, eta esan duzuten bezala, azkenean lurrikari ikaragarria itzela izan zen, ez? 9 Richter eskalako bat, esaten dutenez, historian laugarren handiena izan dela, ez? Horrek ikaragarri sortu zuen, lehendabizi lurrikara, eta horren ostean, gero, tsunamia, eta tsunamia ere bai erraldoia izan zen. Esaten dutenez, 14-15 metro ingurukoa izan zela, justu itxasertzera iritsi zenean, ez? Claro, eta esan duzun bezala, eskualde horretan, lau komplejo nuklear daude. Eta horietan, 14 erreaktore. Bata Onegawa, erreaktore bakarra da edo zentral bakarra daukana, gero Tokai, beste bakarra, eta gero Fukushima bat eta Fukushima 2. Fukushima batean zauden 6 erreaktore, eta Fukushima 2 ere bai 6 erreaktore. Eta epizentrotik hurbilena zegoena zen Onegawa. Eta horrek kalte larrerik ez dugu entzun, ez du printzipioz ezer horrelako jasea. Fukushima baten ondoan Fukushima 2 dago. Eta Fukushima 2 ere bai, orduan egozin arazo, baina ezer berezirik ez dugu entzantako hien ere. Fukushima batean berriz, ikaragarrizko istripu izan da, desastre nuklear bat izan da. Zergatik? Nik ez dut esango zergatik, nik esango orduan komisio desberdinak egon dira, horri buruz, eta abar, eta lehendabizi esaten dutena da, aurrikus zitekela desastre hori. Eta bigarren puntu garrantzitsu beste gauza asko esaten dituzte, eta esaten dutena da, azkenean gizakion ardura izan zela. Bezala izan, naturala baizik gizakion ardura. Ardura zentzutan? Ardura hori gertatu zela, desastre hori orain daukaguna gertatu zela, gizakion gatik, ez zela bakarri naturala izan. Naturala sortutakoa, baina aurrikus ziteken, eta esango izu zergatik gainera. Zen hor gertatu zen, 2008an, bertan Tepco da enpresa hori kudeatzen duena, eta berak egin zuen tsunamiren bat balima dago ze gerta daiteke hemen. Eta gainaz pensatu esan zuten, suposa dezagun, olatua, azkenen altuera honena dela, 33 oin, hau da 10,2 metro ingurukoa dela, eta ikusi zuten horrek kalte handia sortzitekeela, horda sortu zituzkela, hau da alde batetik, uholde hango zala, eta hango gauzak txikitzeko moduan hainbat mailatan zeudela. Orduan hango enpresago esaz hori erabat irreala zala, ezakala zentzurik, eta erabat jarramonik ez zioten egin. Gero, IAEak esaten da, nazioarteko, ingelesez esango hobeto esaten da, International Atomic Energy Agency, hau da, nazioarteko energia atomikaren agentziak, baita ere hurrengo urtean egin zuen, beti larri egonda, Japonia da lurrikara asko dauden eskualde bat, eta orduan, berzer kontu zibilibe da hor, ez? Eta egin zuen txosten bat konkretuki Fukushimari buruz. Eta hor esaten zuen, tsunami bat egon ezkero, arriskoa zaudela, uholde bat sortzeko, inundazioak egoteko, eta gauza behar dan bezala zego. Eta gainaz, esan zuen, gauza batzuk egin behar zirela. Fukushima 2 egin ziren. Fukushima batean ez ziren egin. Eta hori da daukaguna. Claro, zein izan da problema? Horren ondorioz izan da, azkenean, zentral nuklear batean gerta daiteken gauzarik okerrena. Eta gerta daiteken gauzarik okerrena da refrigerazio prozesuri gabe gelditzea. Eta hori gertazan. Eta horre sortu zuen anabasak. Eta zergatik oztu behar da, zentral nuklear bat? Zin da, nolako beharra dauka zentral nuklear batek, etengabe ozten egon behar izateko? Hau da, zenbat gauzetan argindaraguk entxufatu edo desentxufatu egin dizakegu. Horre bai askotan esaten dugu, entzuten dugu, hor, zentral nuklear bat entxufatu desentxufatu egin dizakegu. Eta gainera esaten du, kontrol barrak, horrako estripu bat da, kontrol barra sartu egiten du, eta fisioa eten egiten da. Ja, beroa ez da sortzen. Baina prozesua asko zailagoa da. Hau da, bero sorrera handiena desagertu egiten da, baina beste bero sorrera bat, bereziki, hoi prozesu hori oso zikina delako, esan nahi du zikina, isotopo erradiaktibo asko sortzen direlako, 200 inguruan, eta horiek desintegratzen da. Eta horiek ere bai, pixkanaka, beroa sortzen ari dira. Eta bastante. Zer esan nahi du, zu pensa ezagun, etxean gaudela, sukaldean gaudela. Eta gunda gaudela, lapiko bat, hau da, presio lapiko bat, eta kendu egiten diola pitorrillo hori. Eta pixkan zua oso bajo gartzen dugu, eta berotzen gartzen gara. Zer pasako dana badakigu. Presio handiz egon da, lertzeko arriskoa dago. Horregatik jartzen dugu pitorrilloa. Zer egin dezakegu edo pitorrilloa jarri, eta handia balima da, ura bota gainera.
Eta hori da hor dagoena. Orduan, oztu egin behar da derrigorrez eta denbora guztietan. Naiz, nolabait desentxufatu, baino desentxufatu komila artean. Eta hor gainera dago denbora luzen, oraindik ere horregatik ura botatzen ari dira, ura bota behar da oraindik ere. Claro, ze gertatu zana, zein da prozesua hemen? Prozesua izaten da, edozein botatako istrupeo edo arriskua balima dago, deitzen dana scramble izen hau da, kontrol barrak sartu egiten dira, eta fisioa eten egiten da. Eta hori lurrikara gertatu zenean, ez egon inolako problemarik, automatikoki hori desentxufatu komila artean egintzen, da? Gero ze pasazan, orduan hasten dira lanean diesel generadore, bueno, argindarra balima dago, ez dago problema, argindarra pumpatu egiten du, ura botago egiten du, eta argindarrik ez balima dago, orduan diesel generadore daude. Hau da, kasu honetan gainera, normalen izaten da hori, leku guztietan, zentral nuklear bakoitza, erreaktore bakoitza dauzka bi diesel generador, redundante bada espadan, kasu honetan zauden erreaktore bakoitzak bi, hau da, 6 bider bi, 12, eta gainera zeuden beste bire bai, tontor batean jarrita. Eta suposa dezagun hori horrek ere ez balimado funtzionatzen, orduan bateria batzuk egoten dira, argindarra sortzeko, baina hori ordu txiki batzuetarako, ez? Eta hori ez balimadago ezer orduan etorri daiteke arazo. Zer pasatzen zen hemen? Pasazan, lehen da bizi lurrikara etorri zen. Orduan desentxufatu egin zuten. Automatikoko desentxufatu egin zen. Gero etorri zen tsunamia. Eta tsunamia, azken olatu horren altuera izan zen, 14 metro, eta hor nolabait babes edo kontentzio dikea zen 7 metro ingurukoa. Osa, gainetik pasatzen inolako problemarik gabe. Eta iritsi zen, eta gainera gertatu zen, diesel generadore horiek turbina eraikin sotoetan zeudela. Eta etorri izan ura txikizioa sortu zen, baina bereziki esango dugu, urez bete egintzela diesel generadore guztiak. Eta ez zegoen posibilitaterik horiek funtziona arazteko. Gainera gertatu zen beste gauza bat, kanpoan zauden beste bi, ez? Eta tontorrean, haietara ez zen iritsi. Baina kasualitatea jarreta ez zuten ez ziren konturatu, konexio prozesu haien bartzean jartzeko baita ere sotoetan zegoela. Osea, ez zuten ez erregi. Orduan danak gaizki funtzionatu zuen, edo gaizki zegoen, edo... Gaizki diseinatuta, edo, bueno... Bai, nola aurreikusi, sotuen dagoena. Sotuetan, bueno, hori esan dezakegu orain, gero pasa ostean gauza asko esaten dira. Baina esan beharra dago aurretik beraiek ikusita eta baitetik kanpoko agentzia batek aurreikusi zuela arazoak egon zitezkela. Eta ez zioten inolako jaramonik egin. Zergatik? Zergatik ez zioten jaramonik. Nik uste momentu horretan Japoniak konfiantza ikaragarria zuen bere teknologian, bere segurtasunean. Eta beraiek ez zitzaien burutik ere pasa horrelako gauzarik gerta zitekenin. Puntu horretara, are gehiago, oraintxe bertan ikusi dugu argazkietan leherketa batzuk. Egon ziren, 4 leherketa, hidrogeno leherketa suposatzen duguna direnak, 4 leherketa, eta ez zitzaien burutik ere pasa horrelako kasu egiz zitezkeenik. Hau da, hori da, gertatu zena kasu horretan. Eta gero, bueno, hortik sortu zen, orain daukagun egoera, ez? Bai, orain egoera zen. Baina nik esango kudeaketa, zen askotan esaten da, eta kudeaketa ere bai txarra izan zen, kudeaketa. Esango dugu guri gertatu ostekoa diozu. Istripuak gertatu ostekoa. Lehen da bezi konfiantza ikaragarria zuten. Ez zuten espero horrelako gauza gertazitekenik. Ez zuten aurreikusire leherketak gertazitezkeenik ere. Horrelako gauza. Orain esaten duzu, baina hori normala daula gertatzen, baina horrera iristeare bai oso zaila da, eta ez zuten espero. Baina aurreikusi liteke hori? Benetan aurrikusi liteke ze eta norainoko eragina izan lezakeen 15 metroko olatu bat etortzea. Beste zentral nuklearra gertatu zen? Aurrikus ziteken urigabe gertatzen balimada ze gertatuko da. Hori da aurrikus zitekena. Hori aurrikus zitekena, baina ez zioten begiak itxigin zuten horri. Normalean, evakuazio prozesu bak egoten dira, eta badaude. Haiek ere bai etzieten jaramon gehiagik horrekin, zen ikaragarrizko konfiantza zukoten horretan. Orduan, anabas ikaragarria sortu intzan alde horretatik. Gero beste aldetik, gauza gehiago esan daitezke, komunikazio prozesuak egon ziren ikaragarriak, alde batetik han bertan lanean ari zirenak, gobernuak, babeseko agentziak, hau da, erradio babesaren agentziak, hemen CSN bezalakoak, oiektanak, komunikazio, edo esango nuke komunikazio ona ez zutela izan, nahiko txarra izan ere. Gero Japonia da, beraia diren bezala eta beste problema zauden, eta gardentasunare etzen egon, behar bezalako gardentasuna. Hortxe ikusten du irudi batzuetan, Fernando, nola zegoen goikaldean ikusten da,
Fukushimako zentral nuklear hori, Fukushima bat hori nolakoa zen, eta behean nolako txikizioa eragin zuen tsunami horrek, bat ikusten da, itxasotik gertuen dago zati hori erabat eraman zuela aurretik, nahiz eta lau dorre bezala, haie baizutik gelditu ziren, eta beste irudi batzuk badira, erreaktoreak, hirugarren reaktorea oso krespaldimanago nola erabat txikitu utzi zuen, hemen ikusten da, goikaldean nola zegoen azaroaren hori dira erreaktoreak horrela da. Eta 2011an, behekaldean ikusten da, martxoaren amarrauan, keadariola, horrek estanda egin zuen. Bueno, izan ere bat badago, iso itxura honeko hor, bigarrena dana, ematen duena ondo dagoela, baina horrek estanda barruan izan zuen. Izan ere gogoratzen naiz, nola gertatu zen hori, ni gainera gogoratzen naiz, egun horretan nire goen karrera ziklista batean, Nafarroan. Eta goizean, enteratu nintzen, altxatu nintzen irratia entzun, eta zuen irratia, Euskadi irratia esan edo. Zuzara orduan plazaola, ziklista famatu zuzara? Eta justu telefonoz deitu ziaten, eta esan ziaten bideu gertatu da, eta mesedez, etorri zaitezke honi buruz izan, eta izan dugu. Eta orduan gogoratzen naiz horretan ibili nitzela, eta orduan leku desonetan deitu ziaten, eta egon izen plato batean gainera. Gauza nola ziren esaten, eta ateran izen plato horretatik, eta esan ziaten, oraintxe bertan iritsi zaigu teletipotik beste leherketa bat gertatu dela. Eta orduan esan nuen, bueno, nun gaude hemen, hau da, ni hemen telebistan nago baino, ni lehen da bizi irakutsi beharko den, ni dakidan guztia, dakidan gutxia, justu nire lankidei, eta orduan antolatu nuen urrengo gunean, izango zen 5. dena, zientzia fakultatean, bi hitzaldi bat euskeraz eta beste erderaz. Eta gogoratzen naiz, zenba jende zegoen, hau da, entzuten, pasiluetan, jendea tente zegoen. Kezka ikaragarria zegoen leku guztietan, ez? Eta hemen ere bai argi dagoen bezala. Hemengo kezka ez da berria eta galdetuko dizugu Lemoizen badaukagu zentral nuklear bat eraikia martxan ez dagoena, segura urani horik, plutoni horik ez da bertara sartu, baina zentzu horretan segurua litzateke, ura ere ez da lurrikaren ingurune bat, ez da behar bada ezein aktiboa, Japonian bezala, baina segurua litzateke itxasotik gain gertu ukitzea zentral nuklear bat? Zentral nuklear bat egon behar da orokorrean, segun mota honetakoa direna, justu ura punpatzeko aukera duen leku batean, ez alde horretatik. Baina Lemoiz, aztu dezagun, zen Lemoiz ja ez dago ezarrez. Garoña. Izan ere parke tematiko bat, egiteko asunta da. Baina nik hitz egingo nuke, hemen ez dik ze ondorioak atera ditugun ere bai, edo zein da gaurko egora, zen lehenago galdetu diazute zein da gaurko egora, eta ez dute esan zein da gaurko egora. Zen asunto hau ez da bukatu. Asunto hau ez da bukatu. Oraindik punpatzen ari dira, eta gara, ze gerta dezaien, lehen da bizezien lerketa, baina gero, arazo ikaragarria sortu zen hor, zuloak zeuden alde guztietatik. Ez, lerketen ostean eta bar. Eta gero, ura punpatu behar zuten, lortu dute azkenik ura punpatzea, baina gero, ura punpatu ostean, ura irten egiten da ere, bai? Eta oso kontaminatua. Eta, hemen kontaminazio kutsadura ikaragarria bota egin da itxasora, hori argi dago, alde batetik esan behar du suerte euki dutela, zen hor korronte handi bat dago, eta justu itxaso barren erantza bidali egiten duena erradiazio edo kontaminazio hori. Hau da, justu itxasertzean ere gelditzen da. Baina hor zegoen asko jun egin da. Baina kontaminazio itzela gertatu da alde horretatik. Eta non dago orain? Hori inolako jarraipena badago, bai, eta hori iritsi da, batzuk estatu batuetara iritsi da, baina dauden mailak ikusi da. Bai, baina ez dira arriskutsua. Argi dago, babes maila baino bera dago. Eta orain zer? Eta, karo, orain gero zer egin zuten, sistema tramankulu, tresna batzuk, garbitzeko. Horretan dihardute. Baina beste problema dagoate, beste problema da, justu ur freatikoak barrera juten ari direla ere bai. Eta horrekin arazoekin daude. Eta horregatik oraindik ere bai, kutsadura prozesua bat daude. Eta honek luze iraungo du arrazoi bategatik. Zeren, ez dakit ez hau dekomisionatu egin behar da, eta ez dago plangintza oraindik argia zen izango da. Lemoizen inguru galetu dizu Ibanek, baina nik Garoña galetu dizut, eta hortxe dago, orain berrez ere baimena izango ote duen edo ez. Aipatu da prozesunetan guztian Fukushimaren ondorioak oso nabarmenak izan ziren energia nuklearraren inguruan, herrialde batzuk erabaki batzuk ere hartu zituzten, eta hortxe badago, Euskal Herritik oso gertu, ez da? Bai, eta gainera da, Garoñakoa justu bat unitate, bat errektoren justu modelo berdina da. Justu 1977an eraikitzen hasitakoa, eta 1971an justu ja funtzionatzen jarri zutena. Zaharkitua, esango zenuke zaharkitua dagoela? Zaharkitua, arriskutsua zentzu horretan? Nik argi daukadana, prozesu guzti obikusi argi dago, ez daukala dinolako zentzurik hori berriro martxan jartzea. Hori argi dago, ez? Nire iritziz horrek ez daukala zentzurik kasu konkretu honetan. Niri gainera, hasten bali magola ikusten, hau da, berritzea,
azkenean, askoz kalte gaurrea berri egitea baino, ez? Baina ez gara horretan sartuko. Baina beste prozeso handi bat gertatu da hemen, ez gutxi hitz egiten da, eta niretzako hori ahaztu egiten gara. Eta da, klaro, antzer egin zuten, ebakuatu jendea. Jende ebakuatu egin zuten. Beraiek saiatzen ari dira, bera nahi dute, hau da, deskontaminazio bat egin, prozesua, horrek dauzkagu futbol zelaia bete eta deskontaminazio prozesu horretan sortutako lurra zakuetan sartuta, eta bar, ez dakit igual ikusi den hemen, igual azalera hoxe da oso ondo, hori zakoa dira, hau da, deskontaminazio prozesu hor daudenak, hor dago, baina oraindik orduan, ebakuazio prozesu izan zen 300.000 pertsonatakoa. Oraindik ere, 100.000 bueltatu gabe daude, momentu honetan ere bai. Eta esaten dute, eta esaten dago, hau da, erradiazioaren bidez zuzenan izan inorril. Eta gainaz, esaten dutenez, ez da espero asko egotea, bakan batzuk hil daitezkela horren eraginagatik. Baina hemen dagoeneko, ebakuazio prozesu horretan, 1.600 pertsona hil dira. Gehienak 75 urte baino zarrakoa direna. Ez erradiazioaren eraginez, baizik eta ebakuazio prozesu lazgarri horren ondorioz bere etxeetatik kanpo, familien artean kanpo, eta bar, eta horren niri burura ekartzen dik gaur egun, jaso zenari gana, telebistan dagoena, egunera dagoena, ekialde hurbiletik justu Europanantz dagoen migrazioa. Haiek 300.000-tik 1.600 hil baldima dira, prozesu horretan, prozesu ez da berdina, baina ez dakizen milioi etorri nahian dauden, zer gerta. Eta arazo psikologiko oso larria. Oso larria. Hilketa, arazo psikologiko oso larrien gatik, 1.600 horiek. Esaten, 1.000-tik 1.600. Izan ere, su prefektura edo Fukushimako prefekturan, departamentuak edo provintzia bezala prefekturetan banatuta dago, eta Fukushimako prefekturan izan ere, tsunamiaren eraginez, ez da, tsunamiaren, lurralderen, maila berdineko kopurua hiltzen, da 1.600 inguru hiltziren, izaten 1.500, ez dakit zenbatuta daude. Eta bestetik izanean, maila berdina. Osea, hori da, drama ikaragarria. Alde batetik dago erradiazioa, eta bestetik dago ebakuazioa. Eta ebakuazio ez da gertatzen bakarrik, gure ingurunean gertatzen ari da. Eta begiak itxi egiten ditugu ere, bai. Eta horien ikuste, hemendik asko ikasi dugu arle horretatik ere bai, beste aldetan ere bai, baina horretan, eta askotan ahaztu egiten gara horretatik. Ikuspegi askotatik eta oso interesgarritik ekarri diguzu. Badau Murakami novela bat, bai, ez da torkit burura, baina zentral nuklear baten istripua izan eta gero, arazo psikologiko hori, ez da, eta ze, kulturalki, Murakamiko sonda saltzen da, ez da, kulturalki ze, Ez alda 1900 lau edo... Bai, ez da, bai, eta orduen momentu baten nola eurek azaltzeko kulturalki dituzten oztopoen gainin nolako drama batek zerrekar dezake. Baina horatzen nahi, nigo nintzen, uste Tokion izan zen, hori gertatu baino 10 egunero lehenago, ez? Nire Frantziako lagun batan zegoen urtebeterako sabatikoan, eta egon nintzen, da etorren nintzen, da geroan izan zen, bueno, eta gero ura, egun batzuk ondoren, lortu zuen biletea Frantziara bueltatzeko eta utzi zuen Tokio, ez? Eta hango fakultateko dekanoa ikusi zuenean, japoniarra bera noski ikusi zuenean, ero agurtzen zuenean ja bazijoalako frantzez hori Japoniatik bueltan Frantziara, dekanoak esan zion, bai, ulertzen dut, zu basoaz agindu zaituztelako enbaxadatik joateko. Osea, nolabait, japoniarrek daukaten mentalidade oso berezi horretan, beraientzat naiz eta gertakari bortitz hauek izan, nolabait beraie sentitzen ziren, han geratzeko beharrean, ez? Izan ere egon izen, 10 hilabete berandugo, Japonien ez Fukushiman, egon beste arrazoi batik, ategatik egon izenatzena, eta gogoratzen ez nola horrek harritu ginen, esaten eskertzen gintuzten, gintuzten guantza joateagatik egoera horretan, ez? Hori harritu egin itzen alde horretatik, ez? Eta gogoratzen ez gainez, ni periodikoak ez nituen ulertzen, baina galdezen nuen ondokoari, ez? Haber esateko zer, eta egunero zegoen informatiko, baina informazioa izan argi ere, baina azaltzen zen. Ezaguna izan zen, barkaminaren nola eskatu zuten tepoko buruek, ez da? Segun eta ze inklinazio daukaten euren agurrean, barkamen maila handiago txikiagoa da, eta zentzu horretan, ez? Hori ezaguna izan zen. Hala kontatu zuten behintzat, nik egia esan, kultura japoniarrari buruz. Boligrafoa aipa da nahi ezuna.
Iban. Erronka. Matematikari batek jarretako... Fizikariak eta biologoak ere aldute lagundu. Ixi xamarreon zara, Enrique, eta hause da zure aukera. Erronka jarriko dizu eta tita batean erantzutu aldi maia zu. Galdetu baino lehen erantzun aldut, ala ez? Ez. Itxaron egin behar du galdera. Galdera ikusetela ikusentzuleek eta bar. Tira, erronka beraz. Xestoa dauzkagu, 10 xesto eta bakoitzean daude arrautzak edo ahatearenak edo oiloarenak. Hementxe 10 xesto eta bakoitzak arrautzak kopuru bat. 8, 10, 11, 12, 14, otarrak. Zesan dut, nipa? Xestoak. Xestoak. Baina, esan nahi dut. Otzarak, jore Andreot, 10 otzara eta hogeitzan arrautza. Batzu dira oiloarenak eta bestatzuk ahatearenak. Ez dira nahazten otzara bakoitzean, edo oiloarena bakarrik edo ahatearena bakarrik. Kontua zein da, hauetatik otarra bat erretiratu behar da, animalia baten arrautza kopura bestearenaren bikoitz izateko. Oiloenak bikoitz izateko ahatearenak. Ulertzen da? Bai. Bueno, a ver. Bai, ulertu da. Iruazte eramatzago honi buelta ematen eta... Ulertu da, bai. Vale. 10 horitatik bat kendu behar da. Argazki ateratza honena pantailari jakin dezazuen gero, a ber, etxan... Eta orduan egin behar da, iruren bidez zatitzeko moduko zenbakia lotzeko, ez? Hori da kontua, ez? Guri ez hori galdetu mesedez. Bai, hori da. Guritzako ikaragarria da. Pista. Bata bestearen bikoitza baldin bada, bien batura 3 da. Eta orduan egin behar dana da, hortik ikusi bat kenduta, baina hori ja usten diogu ikuslei. Desmontatu egin duzu, Enrique. Zer desmontatu, zu aiz pentsatzen nontan, Iban? Nik autobuseko viaje guztietan, neure gore galitzen dio, zein ote da. Izan da itekeen zeozer. Zeozer, eta hori da, bakoitzak egin dezala bere kontua. Hori bakoitzak egin dezala. Etzatoz berriz. Ez, baina danadala ez nauzulako utzi galdetu baino lehen erantzuten. Ze badago nik hori ikaslei gainera irakasten diet, ze hori da nik doktorautzan ikasi nuen gauzarik garrantzizkoena. Irakasle batek esan zigun, matematikari profesionalak izango zarete, eta askotan galdetuko dizuete, ulertzen ez dituzuen gauzak, eta erantzunik ez dituzuen gauzak. Orduan, araubi dagoz. Lehengoa da, ezin dozu esan ez dakit, esan aldozuna da onelako zerbait. Bueno, hori ez da entzun dudan galderarik errezena, edo horrelako zerbait, ez? Hori onargarria da. Eta, baina horrekin ez bada nahiko, eta esaten badizute, hori, pelma jartzen badira kasetariak, eta zenbaki bat eskatzen badizute, beti aukeratu behar dozu 0 eta 1 artean. Normalean galdera, holan zailak eta kasetariak asmatzen dituenean, normalen izaten da erantzuna edo 0 edo 1. Eta orduan ja 0 edo 1 hartuta badakare ikruz, ez? Osea, 150 aukera dituzu. Oso alku ona. Bi aholku, eta gainera bizitza arruterako ere balio dute. Hori da. Osea, kalean galdetzen badizute, aizu, non dago Gran Bia kalea? Ez da entzun dudan galderarik errezen. Ez? Eta gero 0 edo. Eta gero izan da, eta zein izan da partiduaren emaitza? 0 edo 1. Ondo. Bueno, baina 0 izan zen atzo dala, atletikena. 3 eta 1. Eibarrek galdu zuen eta triste gaude horrekin. Ondo, inglesez matematik hitz egiten dizunean, ez duzunen ulertzen, ez dut ulertzen, ez diosu esango orduen, indeed. Indeed, hori da. Beti ondo, berbeta? Indeed. Indeed. Berdina. Hauez. Gauzazko ikasten. Gauzazko ikasten. Eta gurekin geratzen bazerate orain beste tarte zoragarri bat antzerkiaz, bai ala ez? Bai, eta... Baina gu inbiogu antzerkia hoi? Nahi bazui. Guk inbiogu antzerkia? Bai, Fernando, eskerrik asko etortzeagatik. Zua gauza bera. Laster arte. Urrengor arte. Eta datorren 15 egunetan ikusiko dugu berriz elkar, beste animalia bat izango dugu. Aztergai eta berriz txundituko gaitu. Ze plan ona, enosio botaten mai honetatik, ur irikin egaz ez, hemen asko ikasten garako.